lan bikaina burutu duzue Urniategi errotaren inguruan egin duzuen garbiketarekin, etorri zinetenean nolako itxura zuen? Etorri ginean dana sasiz josia zegoen, etzan apenas ezer ikusten, berdea zen. Eta ikusten dugunez, harriak ere lurrean zeudena guztiak jartzeko lan hori ere egin duzue? Harriak aurkitu dituguna jarri ditugu. Aipatu behar duguna oso errota berezia dela. Ikusten egunez, silarez egindako errota da, silare harriaz. Goikalden anteparan, presa izango zana, oso harrituta gaude, porque silarezko antepara bat da, eta normalmente anteparak manposteriako anteparak izaten ziren. Orduan ematen diogu garrantzia handia. Zeinena zen errota hau, pertsona hoi garrantzia handiko pertsona zela ziurtatu dugu. Paperetan eta jarraitu deguna 17. gizaldiko errotaren zein eman zizaion lehendabiziko konzesioa, baina uste dugu ikusita errekontan badaudela beste errotak 16. gizaldiko izan daitekeela, bere konstrukzio eta formangatik. Hainbat herritar harrituta geratu dira, etzekiten hemen errota hau existitzen zenik ere, tapaduta zegoelako, beraientzat ere garrantzi izango du, ez? Herriarentza garrantzi handia izango du olako errota bat aurkitu izanak. Bai, ala suposatzen dut, udaletxeak horretarako aprobetxatu du bai, ez? Herritarren esku uzteko bai, behaien zerbait dana, bai noski. Gaur aurkeztuko duzue herriaren aurrean, oraingoz etorri dira herritarrak ikusi dute zerbait? Bai, hemen lanen aitu gaian bakoitzen, jende arrimatzen zen, eta geota harridura handiago izaten zuten, usten zuten hemen harri batzuk gelitze ziala, jende asko keretzekien errota bat zenik, eta komentatu behar dugu, Burdina taldeko lana ez dela bakarrik zahar berritze lana, baizik eta ezagutu araztea. Eta horretik gaude gaur hemen, prentsaurreko eman nahi dugu, triptiko batzuk egin dira, buzenatu dira etxe guztietan, eta espero dugu jendetza etortzea, eta gure lan izango da esplikatzea pixka zer da hon, balorean jarri, baina ezagutu araztea. Pertsona askoren lana dago hemen, ez? Ordu asko daude sartuta. Bai, guztira 5-6 bat aliz etorri izan geha. Gero astean zehar gutxi batzuk ere etorri izan dira ia egunero, bai. Maiatzalde hasiko ginen, ekaina, guztia, eta bitu uztaila iritsi geha. Satisfakzio handia ematen du horrek, emaitza ikustiak, bai. Urniategi errota eraberritu duzue, batzuentzat eraberritzea beharrean deskubrimentu bat ere izan da, ez, herritar askorentzat? Bai, egia esan, utzita zegoen toki bat zanez, azkenian naiz bide ondo batean egon, sasiak hartuta, zikinak hartuta zegoen, orduan, erabakia hartu gendun, deskubrimentu hori posible izango litikela, eta pauso hori eman dugu, udala aldetikan. Burdina taldea ere bertan izan da lanean, lan gogor egin du, ez? Bai, Burdina taldea egia esan, oso langilea dira beraiek ere, eta garai bateko aztarnak ateatzeko primerakoak. Orduan, egia esan gustora hartu dugu proposamen hori beraien aldetikan ere. Positiboa izango da horrelako errota bat aurkitzea herrian, ez? Beti positiboa da. Garai bateko aztarnak ateratzea, garai batean bizimodua nola ematen zuen gure gizakia geranok, jakitea, deskubrimentu politia da. Egia esan, orain dela 3 gizaldi inguru eraikitako Burdinola dugu hau. Orduan, hainbesteko aztarnarikan ez dugu atera. Baina, denbora aurrera di joan bezala eta orain deskubritu dugun hau bezala, Burdinola hau, deskubritzen dugun.